igual horrelako, ez da, bestelako estrategiak erabiltzea eta ez kontrola ez hartzean zen, eta begira, noraino heltzen garen zen, eta da, ni kontrolatzen dizut, maite zaitu dalako. Orduan, gero, eta gero hitz egingo dugu horri buruz, claro, gero kontrola ipintzen badute normaltzat modun, eta deno kontrolatzen badira, gero igual erlazio batean kontrola ezarriko dute. Zergaitik izan eta ikasi dutelako, kontrola da amodioren soinale bat. Eta begina ze motatako estrategiak irabili izan duten. Imagina ezazue erlazio violento batean, zu jakitea daukazula app bat non, dakizun non dagoen egunero, eta une eurotan. Osa, begira noraino heldu algaren, bale? Orduan, nik beti esaten die familiekiekin, kontuz kontrolarekin gauza bat da ezitzea, eta beste gauza bat da kontrolatzea. Baina nondi kontrolatzen dute, lehen aipatu duzuen, hitz batengatik, beldurra. Ez dakigu zer gertatzen den, ez dakigu non, da, non mugitzen diren. Orduan, egiten duguna da, azken finean, kontrolak ezartzea eta baita ere lekogun oihartun sozialetik kontrola ezartzen dugu, ezta?